Eskerrik asko etortzeagatik, hemen dituzue lau herritako alkateak, nebatzute bere bukaeran ere, Kiroleko zina guztiekin argazki bat atako dudan batea. Aipatzea, gaur hemen bildu gala Buruntzaldeko hitzarmenaren sinadurarako, beste behin ere. Gotuko zate lehenengo sinadura 85. urtean egin zela, urrietan, garai hartan Kirol arlokoa bakarrik zena. 89an berriz ere beste sinadura dago ezkutan, Hernanin kasu hartan, Kirol arloko eta euskara arloko hitzarmen bat osatu. 2009 urtean, urrietan berriz ere sinatu zen kasu horretan lege egoki izaten batzuk tarteko, eta azkeneko sinadura 2008an egin zen lasartzen, kasu horretan, hitzarmenetik Hernanin ateratzera berrizutan, momentuan osatzen zuten herriekin. Gaurkoan beraz, Urnietako alkate Mikel Pagola, Lasarteko alkate Pablo Barrio, Andaingoa Ana Carrere eta Urzu Bilbon Merkezurua bildu dira hemen hitzarmena berriz ere sinatzeko, kasu honetan bere garaien bezala, lege egokitzapen baten ari da, bazkideen datu pertsonalak jasotzen dituzten fitxategien tratamenduan, nola izan behar duen edo jasotzen duen artikulu berri baten ari da, eta aprobetxatu dugu, azkeneko aditu 2008 sinatu zen, berriz ere alkate guztik elkartu, eta berriz ere konpromiso hori erakustea, Buruntzalde mailan Kirol esparruei bateratzen dira. Sinadura edo ekingo diogu.